Garbine, behatokiko zuzendari zaren talaia horretatik. Nafarroako administrazio orokorraren egoera zein da? Gaur egun Nafarroan euskaraz bizi nahi duen herritarrak zail duela, bai? Badituela hainbat oztopo, zoritxarrez, eta oztopo horiei guztiei, nolabait orubea edo joko zelaia edo markoa jartzen dion elementu nagusi bat dago. Eta hori da euskararen legea, bai? Euskararen legeak, momentuan aurkitzen zaren lekuaren arabera... Hankanon jartzen duzun, ezta? Hori da, aitortzen dizkizu eskubideak, hizkuntza eskubideak, ezta? Hizkuntza ofiziala den eremuan ere, ez pentsa, aitortza horrek, edo hori lege batean jasotzen den unetik edo jasotzeak bakarrik, bermea dakarrenik, alegia euskaraz aritzeko aukera horrek bakarrik bermatzen dizunik, keba? Hori jasotzen da, eta horren arabera jokatu behar duzu, baina gero, tokian tokiko plangintza, galagia, tokian toki, ze neurri hartu behar diren herritarrei eskubideak bermatzeko plangintzak egin behar dira. Jarri behar dira helburuak eta hartu behar dira neurriak, legeak aitortzen duen eskubide hori bermatzera iristeko. Aipatu dituzu muga, oztopoa, zailtasunak, aukerak eskasak ere aipatu dituzu orduan. Ez daukago... Aukerak badaude. Administrazioak berak ere, batzutan txiripaz, ze hor administrazio langileak diren hoiei oso postu gutxitan eskatzen zaie euskara jakitea, batzutan aukera horiek aurkitzen dira administrazioarekin herritarrak dituen harremanetan. Baina borondatezko aukera bada. Baina hori da. Askotan hor lanean ari den langilearen aleginaren ondorioz etortzen dira aukera horiek, ezta? Eta ez, badagoelako sistematizaturik herritarrari harrera egiteko eta bere autuak bermatzeko bide bat edo protokolo bat. Entzuna dugu, portzentai hori dela langilegoaren hezkuntza departamentuak kentzen badugu, 1% ez dela iristen. Horrekin nekez bermatuko ditugu herritarron eskubide horiek. 1% ez da iristen. Eta esaterako badaude departamentuak zero dena kopuru hori. Ogasunean zero esaterako, ezta? Osasun zerbitzuetan 0,1 horretara ere ez da iritsi, 0,4an edo uste dute dagoela. Karo, kopuru horrekin edo kopuru horiekin eta administrazioak eskaintzen dituen zerbitzuetan elementu nagusienetako bat langileak dira. Hor, herritarraren aurrean jartzen direnak edota barrura begira ere lan horiek aurrera ateratzeko ezinbestekoak diren elementuak dira. Edo elementua da langileak. Horiek ez badakite euskaraz, nola? Bermatuko zaio, nola? Errespetatuko zaio herritarrari berak euskaraz jarduteko egin duen autu hori. Garbine, zure esperientziatik, langile eta herritarren arteko harreman horietako bizipenak nolakoa dira? Behatokiak eskaintzen duen zerbitzu nagusia hain zuzen ere hori da, ezta? Herritarrak, zeraturik ikusi duenean, bortxaturik ikusi duenean, bere euskaraz aritzeko nahi hori, edozein lekutan izan da ere, laguntza eske edo jotzen du behatokira. Eta askotan, guregana jotzen dutenean, amorratuta daudelako, enegarrenez pasatu dutelako edo eskatu dutelako, halako inprimaki euskaraz nahi duela eta bermatzen ez zaionean, orduan esaten du, joko dut behatokira, denok bultza eginda lortzen dugun inprimaki hori euskaraz jartzea. Batzutan, asaldaturik ere, esan, behitu, nire herria, eremu euskaldunean dago, esaterako, zenbat urte, dira jada, eremu horretan eta nire herrian hizkuntza edo euskara ofiziala dena. Eta oraindik horrela gaude, eta beste batzutan, pozez ere joan denean eta ahal izan duenean euskaraz aritu, bai administrazioan, bai eta hortik kanpoko, edozein denda edo azalera handiko denda horietarako batea edo joaten denean herritarrak, joan naiz eta askotan oso gauza txikirekin eta pitxarekin konformatzen gara. Orduan sentipenak nagusiki horiek dira, ezta? Amorrua, mina, gutxiestea, bere gutxietsita sentitzea, bertakoa eta berea den hizkuntza horretan aritzeagatik
askotan kaltetua ere bai izan da, eta orduan horrek ja sortu dio amorru gehiago. Ba hor, mugitzen gara gu pixka bat egunerokoan. Lehentasuna ez dutela kexa izanen, baina asko bai, kexa jartzen dituzte, behatokiaren bidez. Kexa hoien erantzuna administrazioaren aldetik, zein da? Horietatik etortzen den erantzuna? Bueno, pues behitu, urrunago joan gabe, atzo arratsaldean, jaso genuen erantzun bat, herritar batek egiten zuen kexa, ibilgailuari azterketa teknikoa pasatzeko gutuna, etxera bidaltzen den gutuna, gaztelania hutsean bidali ziotela eta kexa jarri zion Espainiako gobernuari. Atzo etorri zen erantzuna. Erantzunan esaten da, Espainiar guztiok ezagutu behar dugun hizkuntza, espainola da. Eta gainera, zuk aipatzen duzun herritar horrek kexa egin du Nafarroako eremu mistuan. Eta hor, administrazioak ez dauka zertan herritar horri euskeraz erantzun. Hortxe, adibide bat. Eta ze egin behar dugu herritarrok orduan? Ze bide gelditzen zaigu, ze estrategia egoera hau aldatzeko? Nik oso garbi daukat. Eskubideak, eginak, edozein arlotan, ez zizkigu inoiz etorri herritarroi. Borrokatu egin behar izan dira. Eta nik uste dut hemen ere hori tokatzen zaigula, ezta? Goizero etxetik ateratzen garenean, gure hizkuntza eskubideak besapean hartu, eta joaten garen tokira hoiekin joan. Eta gainera, poza ere sentitzen da, eta harrotasuna ere bai, zenbaitetan, ze horrela jokatuz gero, gauzak aldatzea lortu egiten da, bai? Egoera askotan, estres linguistikoa ere sortzen da. Zer da estres linguistikoa? Bai, adibide batekin zehatuko dizut, azalduko dizut, eta aste honetako adibidea da. Herritar bat jarri da harremanetan Nafarroko, Iruñako hizkuntza eskolarekin. Eta euskeraz jarri da harremanetan. Bueltan jaso duena izan da, perdona, la persona que habla euskera, alegia, hemen lan egiten duen eta euskeraz dakien langilea, astelehen arte ez da egonen. 4 egun falta ziren astelena iristeko. Orduan, zerbait nahi balin baduzu, edo presa balin badaukazu, espainolez hitz egin didazu, edo hitz egin beharko didazu, edo bestela astelenean jarri gurekin harremanetan. Hori da pertsona horrek jaso duen erantzuna. Hurrengoan zer egingo du? Bai? Karo, eragiten dio bere hautaketan. Karo, eragiten dio, baina bete-betean. Edo bulego batera sartzen denean, edozeinetara, edo denda batean sartzen denean, herritar bat edozeinetara, egiten duen lehenengo bere buruarekiko bakarrizketa hori, ez? Esan, honek ote daki, ez ote daki. Egiten balin badut, edo eskatzen balin badut euskeraz egitea, nabarmen gelditzen dena, ni naiz, zeren inguruko guztiak, eta horre txoiten ari den hilara hori guztia, nik gelditzen balin badut, begiak enigan jarriko di, hori guztia sentitzen du herritar batek, edonora joan, eta bere nahi hori bete nahi duenean, euskaraz aritzea nahi duenean, ezta? Argazki ederra jarri jazu. Ederra, esan nahi dut, zabala eman diazulako, ederra ez dakitan, ez dut uste, baina edertasun puntu batera iristen gara. Bai, horretarako pixkat argazki hori, edo argazki gris horri, pixkanaka kolorea ematen. Urratxez urratx, pausoz pauso, diozun bezala. Hori da, eta urratxo horiek emateko laguntza eta bide lagun eta babes eskaintzeko dago behatokia. Eskerrik asko Garbine, behatokira joko dugu. Eskerrik asko eta nahi duzuen arte.